urteetako aurrentzako. Eta hor, hala ere, nabaitzen da antiklerikalismo hori pelikulan. Nik bitzen behar. Bai. Bagizue literatura guztiak gertatzen da, ezta? Txano Gorritxu berez gaztentzako edo etzak umentzako pentsatua. Gaur egun pentsa ezina da umentzako ez dela pentsatzea, hartzea, ezta? Eta Tornesko Itxumutilare klasiko bada, euskeraz bageneukan aurrekari bat Tornesko Itxumutila horixek itzulila. Bueno, eta orduan pixkat novelatez, ez dugu itzengo, novela aski ezaguna da, ez da. Baina aurrentzako zergatik. Bazka elementu asko, literaturak elementu pedagogikoa edo nolabait erakusteko afana beti izan du berekin, ez da, edertasunez gaina. Eta, novela honek zer dauka? Nik uste dut gaurko egunea oso ondo egokitzen dela, ez da. Batzeko da Pikardiaren, ez? Espainiaren Pikardi, jau da, honek pixkate marrasten diguna da 16. mendeko Espainiaren egoera, hau da, pobrezia izugarria, jendea bizitzeko izugarrizko nekeak eta eraospenak, eta orduan bizimodu atzera egin behar, ez? Hau da, oso popularra da, ez da. Baina bai dibujatzen digula pixkatango gizartia, ez da. Eta gaurko egunetik irakurketa eginda, oso gaurkotasuna ondila da, ez da. Borgesek esatezun espainolen ezaugarria, nagusia, inbirila dela, ez? Ez dakit, zerbait zoragarria zala adirazteko, espainolak esatezutela envidiable, ez da. Zerbait, bere gorentasuna edo, eta hemen olako gauzak ere agertzen dira, da, bizitza atera beharra, ez da. Orduan, demora guztia, Tornesko Itxumutila, jaiotzez ere, Pikardia baten ondorio da, eta demora guztien dago, bai itxuakin, eta bai ondoren datozkion nagusien gandik ikasten, bizitza ateratzen, daukan baliabide bakarrarekin, hau da, Pikardiarekin, ez da, itxuak esaten dio. Itxu batzen duen, itxumutilak, deabro baino puntu bat agintxuago izan behar dula, azkarrago izan behar dula, ez? Egunerokotasuna aurre arteatzeko, ez da. Eta, badaude hemen, korrupzioak eta olako, gaur hain modan dauden kontuak, ikusten duzu, ez diala hain arrotzak, ez da.